Azkenengo txampie. 15 egun falta dira Euskaraldiari hasiera moteko. Claro, animo zaitiezie. 15 egun hauetan, los que dejáis todo pa última hora. Hori, hartu parte hon. Los que dejáis todo pa última hora, emon izena. Hori, emon izena. Eta hobetu. Txika, oso ondo paseko gu eta, kohesinio soziala bat da behar dugune. Garai honetan ez da, ganea, zelan gauzen danak, triste eta hori da behar dugune, kohesinio sozial apurtzuet. Eta Euskaralditxek egiten dauena da, hori, kohesinio sozial apurtzuet bultxetu. Nola junda hau, zinzorgo hau. Hori. Zer? Zu, segi. Bai, Juan. Kohesinio soziala da bultzau behar dugune. Ze bestela, triste geldituko jaku gizarti eta, oso triste, desde luego. Zezarata hori, Euskarren bat urtetan ala. Okurridu bez nire, niri ez busti! Okurridu bez, katarru ez nabileta. Ez da koronavirus, da katarru ez simple. Zezabiz! Zinzargo! Beniketu, kontuz! Baina busti ondo bi busti biosune! Aiene, hau gizon hau. Beti, oi... Hau behar da, osasun aukitzeko. Kontuz, zinzorgo! Dios! Bello, fiambreri eta tortille bakarri faltaiako. Hau, beti lan, ezetako. Etxako ez porrurik, ez azelgarik, ez patataik, ez ezer horretan. Hierba Luisa baino ez, bedartxarrak, asunek eta sasixek baino ez. Kontuz, guzti ondo. Gainera ez da gara itxe urestatzeko, Aurori entxon. Baratxe bat nahi deizitegi. Eamet sekretienekin. Berotu itxenaz, Hola, nabestu nabestu. Iak egun jauntxei errenetan. Ai, ze politia abesten da benide. Mila kolorez dantzan bihotzetan. Ai, nire hau, ze politia abesten da benide. Mila kolorez dantzan bihotzetan. Kontuz mangerias, kontroleu mangerias, que es un descontrolado con la manguera. Bueno, granujak, emon izena Euskaraldian, 15 egun baino ez dira geratzen. Ez dutzu esango barriro, Emon izena Euskaraldian ze badakigu nortzuk zaiesen, Badakigu, Bueno. Zeuen atzetik gabiz, Espadozu emoten entero bengo ga, Ia ba, Zaindu bitartean, Hori, zainu, Zainu zaitezi eta zainu ingurukuek bebai, Bueno, garikoitz moztu ja, Bueno, moztu, gari. Ez que guztetaiako gara beti, semiei beti.